40. pasartea. Inork ez daki zergatik, baina hartu zuen justiziak aipatu dugun artzaina, eta agintariek erabaki zuten bota behar zala gizonura lehoiek irentzi zezaten. Artzain gaixua eraman zuten plazara. Atera zioten lehoitzarra, zezen bat oiden bezala. Ikusi zueneko gizon bakarra, oinak harinik abiatzen da, sua zeriola, harrapatzeko artzaina. Baina horra non, besoak egosteko unean, ezagutzen duen lehoiak gizon hura zela bere ongilea. Berari arantza atera eta osasuna eman ziona. Atzeratu zituen besoa apurtzeko jasoak. Jarri zan lehoia begira barrera gainetan zeuden jendeari eta artzainari gaitzik egin gabe bihurtu zen bere kortara. Keinuekin adierazi zion lehoitzarrari zijoala handik bere zereginetara. Bihurtu zan berriz plazara poskaria agertzen zuela. Jarri zitzaion artzainari aldamenean eta zegoenan bere zain eta gordetzaile eginda. Ikaratu zan jende guztia sekusanaz. Agindu zioten artzainari irteteko plazatik, joateko nahi zuen lekura. Abiatu zen irteteko. Jarraitzen zion lehoiak nora nahi, txakurtxo batek bezala. Jakin zutenean artzainagandik zer gertatu zitzaion basoan lehoi arekin eta zergatik gero gaitz eginez ezen erakusten ere zizkion amodioaren seinale edo igargarriak askatu zituzten lehoia eta artzaina. Lehoia joan zen bere basora eta artzaina bere ardizaintzara. Ipuin honek erakusten du izan behar dugula eskertsuak gure ongilearekin eta mesedeak gehitu behar dizkiogula mesedeak egin dizkigunari. Eskergabetasuna dala gaitz iritzia beti eta guztiek gorrotoz begiratu ohi diotena. Mesedeak dituzu hartu, ez zaitezela inoiz ahaztu.